Zola hura zain da deskribitzen, naiz gero belaunaldi gaituzten segitzen. Ez dakit orain nola zareten bizitzen, lehen euriarekin ezkinen izitzen. Iduriz lehengoak ez beldurtzen fitxik, gauaz pestan talainan hasten dira goizik. Horiek entzunik nago pixka bat nasik, orduan nolaz dira kexa guziak utxik. Geroan laguntzeko banuke emeia, euri edo ez euri hainbertze ideia. Zer gertatu daiteken ez dakigu eia, baina amaren tripan joaiten nintzen deia. Guai nahi dute euririk ez da 30 gradu, eta kexa gutxik ziren uste zela tabu. Zorra etzazu eman dena enekargu, zerbait landatu nahi duenak zilo bat behar du. Zelaian ari gira asma eta asma, alere landatzea sekulako lana. Denboran egin duzu zuk gogotik lana, baina ez da beharrezkoa ziloa hain barna. Eta ziloan hanka zenbat aldiz sartu, erabakiak hartzen behar da ausartu. Tanik zure segida behar baduta hartu, amets bezain petralki ez zaitez hartu. Baina bilakaera hain dugu nabarmen, gu hartzainen pentsetan elkartu oiginen. Orain zuek gaztelu bat behar izanez hemen, nik ez dakit xumaik nun egin nahiko duen. Ardien pentsetan zuek pestan segi, bainan egon zirezte pixka bat gehiegi. Zigarroak ta basoak emanez ardieri, geroztik antxe ez da argirik ageri. Barnekaldean alferrik zenbat ahalegin, lokatza albezala lur bihurtu dadin. Miarritze aldean hobeki da berdin, pik festivalen ordez behar dugu egin.
bai etorkizunari soilarri da persona, guk behar ginuen musika eta langile tona. Zuk bifk festival antzi, hau duzu gauzona, eguraldi txarra eta asurantza ona. Sumai gogotik zauku hariko lanean, miagitz alde hortan behar den einean. Festivala egiten ondartza gainean, ta euria bada kasino barnean. Proposamenat ez da batere apala, eta hola izanen ginuke itzala. Gure izenak berak dioen bezala, Euskal Herri guztiak antola dezala.